Bueno, beriokin, hemen daukazu ariketa hori. Printzipioz lehenengo gauza jakin behar duzuna da. Angeluak izendatzerakoan, gero grafikoan behiratuta, jakin bizu zein dan angelu hau, bale? Bueno, 3 letra getzen direnean, horrek zen edo, angelua hasten dela F puntuan, gero aradoa eta zen amaitzen da. Hau da, F, A, C da angelu hau, bale? Orduan, markatuko dugu, eskatzen den angelua. Hemendik, ona, bale? Bueno, angelo guztiak, inskribatuta dauden angelo guztiak, bere angelu zentralarekin harremanetan ipini behar dugu, ze inskribatuak ez duguz jakingo kalkulatzen, ez bada zentralaren erdia direla aplikatzen ez badugu, bale? Bueno, orduan, zein da angelu honen angelu zentrala? F eta C puntuetan baten hasi eta bestian amaitu, baina atik pasa beharrean zentrotik pasatzen dana. Kasu honetan F, zentro, C. Hau da, hauze angelu guztia. Hauze angelua da 180 gradukoa. Beraz, hau izango da erdia, 80. Bueno, a ber beste batekin. Kenduko ditugu hauek. Beste bat. DEF. DEF. Beraz, daukagun angelua izango da hau. Bueno, parkatu. Hauze da. Bale? Bueno. Zein da bere angelu zentrala? DEF basan, denasi, zentrora jun eta F-en amaitu. Beraz, izango da denasi, zentron ona eta oramen amaitu. Eta angelua da leku bardineruntz begiratzen dagoen, hau da, hemen dauz, alde bi hauekin bi angelu posible. Txiki hau eta handi hau. Bai? Hauze handia honen alde bardineruntz dagozen ez begira, hori da bere angelu zentrala. Zein da arazo hemen? Jakitea neurtzen angelu hau. Vale? Ze pistak ditugu? Bueno, printzipioz, ikusten dugu ditugula A, B, C, D, E, F, hau da, 6 puntu distantzia bardinean kokatuta zirkunferentziaren bertan, bale? Horrek esan nahi dau. Ditugu zela, bakoitzetik zentrora junda, bai? Ditugu zela 6 zati bardin. 6 zati bardin, baditugu, zati bakoitzak zenba neurtzen du? Buelta osoa neurtzen badau 360 gradu, horren 6-ren bat. 360 zati 6, 60 gradu. Beraz, honek neurtzen du 60 gradu. Hau, gehiago, hau da, 4 aldiz hori da jakin nahi dugun angelua, beraz, 6, 60 bider 4, 240. Bueno, angelu zentrala 240 bada, DEF angelua izango da horren erdia, hau da, 120. Bale? Beraz, olako ariketetan, beti, inskribatutatako angelua kalkulatzeko bere angelu zentralaren bidez egingo dugu. Eta angelu zentralaren balioa jakiteko, sarritan, eukeko ditugu zirkunferentzia, ez dakiz zenba zati bardinetan eginda, puntukin abirazita. Bueno, kesito bakoitza, digamos, bai? Bere neurria izango da, segun zenba puntu ditugun, imagina, 10 puntu direla, 360, zati 10, hau da, hau izango zen 36 gradu. Txikinagoa izango ziren, baina 36 gradu. Kasuetan, 6 direnez, 60 gradu bakoitza. Eta holan, jakingo dugu kalkulatzen zein dan angelu zentral bakoitza. Momentu bakoitzean behar duguna. Espero honekin aklaratzea.